Kaixo, Ale! Kaixo, Jenny. Zeru! Ondo? Bueno, lehenik eta mila esako etortzea garte. Zuri, gonbidatzeagatik. Eta eskerrikako ere Amerikan egiten diazu lokutxoa batzuk. Bueno, nik bakarrik ez, lantalde guztia. Bueno, lantalde guztiai musu bai. Bueno, anotako zera, eta nireak izala ikusten zuneko komunikazioa egin zenuen nun. Nik Arrasaten, Abar? bueno, Aretxabaletan. Abar, Aretxabaletan da fakultade, ikusentzunezko komunikazio egiteko eta bertan inun. eta zergatik ikusten zuen. Jo, pues, iruditzen zitzaitelako komunikazioa eta gustatzen zitzaitela. Eta, bueno, gehiago kazetaritza gustatzen zitzaiten, baina ez duen soilik kazetaritza nahi. Eta kamara aurren ateatze hoi, eta gustatzen zitzaiten baita. Eta, ikusentzunezko komunikazioa ikastera baki nun. Hoba, kamara aurrean ateatzeko nireak izala lotxatia zera pizkat. Pizkat bai, egia esan, gehiago gustatzen zait kamara atzean ibiltzea edo bestelako lanak egitea. Eta behin karrera bukatuta, non hasi zinen lanean. Ba, ni karrera bukatzeako hasi nintzen Tolosaldeko atarian lanian. Bai, Tolosaldeko ataria da, Tolosaldeko edabidea, eta bertan hasi nintzen lanian. Bai. Eta zein zen zuen lana. Ba, nire lana zen batez ez sare sozialetan lan egitea. Pixka bat kastarik itezuen hori sare sozialetan zabaltzea, pixka bat sare sozialetan ibiltzen nintzen. Baina, esan dezakegu zuen lan karrera jondela gogaka ez. Tolosako etaria, gero Berria, gero Amaika, pixka jondela gogaka. Berrian, aitu nintzen lanian bekario bezala udara batian. Oida, eta gero junitzen Holanda, itea Erasmus egin nun, 6 hilabetez, bueltatu nintzen eta aitu nintzen praktikatan argian. Bai, eta gero ja, argiakoa bukatu eta ja Tolosaldeko atarian hasi nintzen lanian. Eta Tolosaldeko atariatik Amaika telebistara. Nik esan behar gurean oso langilea. Zergatik bideoak bidaltzen duzukio eta hor dago deskagartzen. Osea, holako komunikabideetan nola txikiak direnez ordu asko zagutu behar dira, ez? Bai, ordu asko bai. Egia esan, lantaldea ona da, eta bai, ordu asko sartu behar dira. Baina, bueno, guztu egiten dugu lana da, eta pixka bat elkar lagunduz eta elkarra beraztuz, atatzen dago aurrea, aldo bezala. Eta diru laguntzen kasua nola eramaten duzuen. Zaila da, edo? Bai, egia esan, gehiago kudeatzailearen lana da, eta nor egia esan, ez daukat informazio askoik. Baina, egia da, olak edabidek asko menpekotasuna handia daukobla diru laguntza horietaz. Baina, nik egia esan informazio askoik ez daukut. Baina, gehiago baldin bada, betire asko zobeto. Gure baldintzak eta, pixkatu betzeko. Zergatik Amaika? Amaika egia esan, ni Tolosaldekoan ez, eta Tolosaldean 28 kanala daukagunez, ez da ikusten. Baina, bai, behin langabezi nion eta ikusi nune iragarkia, lanpoltsa osatzeko premiaz daukatela, eta bukatu, eta zergatik ez. Oain arte iku nintzen prentsa idatziko edabidetan lanien, eta esan, zatik ez telebista, igual aukera emate, bestelako gauza batzuk ikasteko, beste gauza batzuketan ahitzeko. Eta hola bihar duen kurrikuluma, deituz diaten egun bation, eta bai ezkoa esan, pixkat beste esperientzia bat izateko. Eta horregatik nik, zagute hona edukinet. Amaika, nik jakin nahi gauza bat, zure lana zein da zehazki, zergatik
esatea programazioa egiten nahi nuizoko, eta hori da zuela da. Nire lana da batez ere bita banatuko genuke nire lana. Alde batetikan programazioa, ordu nire lana da, ostegunetan, hurrengo asteko programazioa itea. Astelehenetik igandea, programa baten bidez, programazioa itea, aste osokoa. Eta nire lana da, programazio hoi edabide eta bidaltzea. Edabidek eukideztaten Amerikaren programazioa. Eta gero, egunerokon promoak aiatzen zaizkian eginean, adibidez, gaur gauean da lotxagabe, promoak aiatzen zaizkiten eginean, horiek programazioan sartzea, pixkat atento egotea programazioa ondo dijoala. Anunzioak, promoak, pixka bat atento egotea programazioa ondo dijoala, pixka bat hori. Eta gero beste alde batetikan sare sozialaz arduratzen naiz. Eta pixkan nire lana da, egunen zehar gaztarik egiten dituzten piezak sare sozialetan zabaltzea, promok zabaltzea, pixka bat, oi. Guztua zabaltzea. Guztua nahi, bai. Eta dibidez, agazu bat dago programazioa desinkronizazioa edo desinkajatzea, baina gehiago eta pasatzaigu hori, eta zer egiten duzu kasuoetan. Segitun edo maili, edo, nire bilankideek daukaten sarbide errazagoa edo programa horretara, zeni ez banago redakzion, ja ezin dut programa horreta sartu. Orduan pixka bat, lankideen bidez, lankide bat ideitu eta elkar lagunduz. Eta bakoitzak besteai esan ez jo, hau pasada, edo bazerrin ezakeu konpontzeko, edo eta pixka bat, lankidei esan, ni bertan redakzion baldin banago eta nik konpondu baldin badezaket, bertan konpontzen dut, eta ez banago, lankideen bidez. Beti dago nago bai. Ez, beti ez dago norra. Guk edo eskantzatu behar dago. Beti ez dago norra, baina, bestela mugiletik sartuta, edo. Egia da, mugiletik sartu alda. Bai, sartu daitezke, nik ez, baina beste lankide batzu sartu daitezke. Handelako mila elkortzea bat. Zuri, gobiatzeagatik Eugeni. Bidaleko diego musu bat gure ikusle. Oida, musu bat, denoi. Agur! Agur!